orokorki hitz egiten linea bat jarraitzen badugu jazza eta kalitatea izango litzateke. Gure programetan jazza orokorki dago, leku guztietan dago, eta kalitateare bai. Nire ustez hori dira bi oinarriak gure jazzaldiarentzat. Eta ez bakarrik aurten, baina iaz eta beste edizioetan ere bai hori mantendu dugu, eta hori nire ustez pizkatxo bat sekretua da gure arrakastarako. Atzoko kontzertuarekin oso pozik gaude. Gospela berriro errekuperatu genuen gure jazzaldierentzat, eta jendearen erantzuna oso ona izan zen. Eserleku ia guztiak beterik zuten, eta jendea, ez ziren asko eseri, gospelarekin normalean zutik zaude txalotzen eta abesten gure artisterekin. Lehenengo atalan, John Scofield and the Piety Street Band, gospel pizkatxo bat gehiago blueseroa edo gitarraz beterikoa izan zen. Baina bigarren atala, Blind Boys of Alabamarekin, hori bai guk ezagutzen dugun gospel tradizionala izan zen. Jimmy Carter eta beste taldekideek kontzertu zoragarria eskaini zuten, eta jendean nire ustez oso ondo pasatu zuen, eta ziur aski hurrengo urtean ere bai errepikatuko dugu gure gospel atala. Aurtengo kartela esan dezakegu pizkatxo bat, nahiko aldatu duela orain arte egin dugun kartelen estiloa. Aurten zerbait berezia eskaini nahi genuen, proba bat egin dugu, esan behar dugu. Eta orduan Mikel Urmeneta eta Andreu Buenafuenterekin hitz egin genuen, hori zen iaz izan zen. Eta beraiekin hitz egiten, afaltzen, proposatu genien, zergatik ez duzue aurtengo kartela egiten. Mikel Urmenetak bai izan zuen eta Andreu Buenafuente izan zuen. Mikelek bai esaten badu, nik ere bai. Orduan, Mikelek kartelaren diseinua margotu zuen New Yorken. Gero, Andreu Buenafuente Bartzelonan bukatu zuen, eta aurtengo kartelaren emaitza gure hiriaren horma askotan ikusi dezakezue. From Satan in the thunder, oh.
We got to keep it real. Keep the devil